urtean aurria bializiaten. Denbora azkar pasatzen ta. Orduan, aurten hartu dute erronka bezala ba, txindata jo baino lehen aldeite. Baina, pedagogia 2.0 eta guzti hau, ezagutzia ezin da egin golpe batetik eta petxakutxa batean. Guk izan genuen irakasle bat, filosofian esaten zuena, irakurtzen genunetik, amarretik bat, lehenengo aldia ulertzen genuen asko zela. Bigarrengoan bat eta erdi, eta horrela juten dela bizitza. Baitare, nahizpaita entzuli izan dut, PowerPoint batek, zure amonak ere enteintzeko modun izan berdula. Asi, geti da, eta listo. Baina ez dakit hori nola egiten den 5 minutun. Bueno, hor da zengo naiz. Nondik atorren terminoa. Hogei garren mendearen bukaeran, horren escape eta guzti horiekin, web 2.0 informazioaren transmisioaren inguruko konzeptuak eta zabaldu ziren. 2004 ingurua Facebook eta konpainia egin, web 2.0, elkarlana eta guzti hori. Eta 2011 aurrea, ba, sare sozialak eta Google eta bar, web 2.0 non nabigatzailea bere erabiltzailera egokitzen den. Bueno, bez, hain mutu du, nire perfecto naukan, besti honetan, baina, bueno, jarrita dago nahi duenak ikusi gero, mantso, ba, zean, Twitterren, bai? Orduan, korrelazio hortatik, ba, bueno, pedagogia 2.0 zen eratan ikusten dugu. Eta zeintzu diren orduan pedagogia 2.0 horren oinarriak? Ba, bueno, horren, igual, entzuten hasiko geha, denboakin, John Hattie, Australiar ikerlari bat, Carol Dweck, Garun desberdinak, Marzanoren taxonomia, irakaste efikaza, Bisonet, Richard, Barack Rosenstein, Direct Instruction, eta behar. Orduan, hoien ingurutatik, Stefan Kot deitzen den kanadiar batek, ba, pedagogia 2.0 martxan jarri zuen. Eta 2013 urtean, horrelako errepresentazio grafiko bat aurkitu genuen, eta gustatu. Eta bat ebestia dara gotzea zikinan, eta zer dek zea autogenerante hitzori, hori nola jartu euskeraz. Eta, bueno, orduan, nik euskera zertzen ditut, bestela konsideratzen dut ez duala ulertu. Bueno, ebeti horrela izan da, eta nik beste dizkultzetan irakurritako ez baut konsegitzen euskera zertzea, ba, oa indik ez dut ulertu. Bale. Orduan, lanak, pedagogia 2.0, urbiltza autogenerantea, autonomia, respetua, estrategiak, ikasten irautea, azkarri bilo erdik, motivazioa, kreatibitatea, bonpon, gelaren kudeata, eta, bale, guztiontatik, 2014an aukitun hor lako beste infografia bat, kasi. Eta bertan, konparatzen zituen pedagogia 1, 2 eta 3. Eta, zan nuen, baur eskoda jarri berdit. Orduan, nola antolatzen du pedagogia batek klasea? Ba, irakaslea dago, menbezela, eta entzuten dute, eta harrapatzen duena, agarrapatzen dut, eta listo. Bueno, pixka geixi egiten da, eh? Gero, nola antolatzen du pedagogia 2.0, bueno, nagusiki elkarlana, taldelanak, binaka, iruñaka, eta proiektuak, eta bar. Eta nola antolatzen du pedagogia 2.0, ba, autodinamika sortzaile, da, bueno. Eta ze izango te da hori? Bueno, orduan aurrea jarraituz, norbatek, hemen agertzen dien, diapositiba gehiago ikusi nahi baitu, ba, ikusi berko du, Twitteren dagon beste presentazioa, ben jarri zan diot, saltatu, bestela ezitzelako dena presentatu. Orduan, pedagogia 1.0-en xedea nagusia da kontrolatzea, dena ematia, irakasleak, kargari gezitzen, nik dena mandut, aliak guida, zenbat harrapatu duten, beste asunto da. 2.0-ena da, taldelanak, elkar bizitza, atxekimenduak, bueno, binkulazioa guzti hori. Eta hirugarrenak, izango luke xede, igual ikasten irautea. Beste gero bai, baina honen hau zentratzen da gehiago guntan. Eta errentezio kontuetan babak izuz egertatzen den. 1.0-rekin, nizartuko urrolioa, eta inorez taugatuko aurrat saldin jaz zertaz, etc. 2.0-rekin, konsideratzen da, 10-6 bitartien gordetzen diela, eta beste honek pretenditzen du izatia 7-10 konsegitzen duena. Bueno, eta gela nola antolatzen den? Ba, tipulak, endanan edo filan jarriak, eta irakaslea frentian, eta hola. Eta lan ekipoak, ba, hor gabiltza, espazioak nola eraberritiko eta zailtasun aginta bar, eta hirugarrenak pretenditzen du klasea movimentuan. Era dinamikoan, oanko alkilegin, manejatzen dien maio horiek eta histori guzti horiek. Bai? Bueno, eta
aurrez egiko, bestela denak iritsiko da. Orduan... Demora dago, Konklusio eta pasako naiz. Dio zuek ikusi, falta diena. Hala, orduan, ze gertatzen da pedagogia bat punto zero honekin? Ta honetzako grabena hau izan da nire esperientzian, ez? Irakasleak jota ebaindua bukatzen du eguna. Txiki harra binak, baina emaitzak. Urrengo honi galdetzen duzu zerta zen, bueno, nola zuen irakasleak izena, eta hor porai batzen dira, ez? Baina, orduan, ze parazen zaigu bi zerorekin? Ba, elkarlana bai, bat egiten du, besti gizorra jotzute, etc. Ben? Eta horretaz aparte, ba, ikasle guztiak atenditzeko, zailtasuna ditugu. Eta gero esaten dugu, ba, hori, egokitu beretugula programa, eta sortzen da folioa irakasen hartin, ez, denantzan, maila bera, bueno, asuntua da, ezin iritsi gertatzen zen gehala, ba, 2.0 honetan ere. Eta hirugarrena, ba, ja, proposatzen du kolaborazioa. Ez bakarrik elkarlana, baizik kolaborazioa. Laboratu, lan egin, ko, elkarrekin, bueno, eta elkarpena eginez. Hemen bloke batin jarria. Oizuen kontura, begiratzen. Orduan, errespetua, autonomiaren garapena, ikasten irautea, eta emaitzen progresioa. Eta emaitzen progresio hortan, gelaren 185%en progresioa. Bestela ez dago label kalitatea pedagogia 2.0-ren zat. Eta horretaz aparte, irakasleak, eta irakasleek, eta ikaslean, ikasleen artean, konseilu talde bat sortzen da, elkartzaintzeko. Gili ganta konpainia, ez kolber eta moralitate kontutan tabar. Elkartzaintza azken helburu. Bueno, orduan, komunitate osaren emaitzen hobetzea da talde guztiaren eginkizuna, ez bakarri bakotxarena. Bueno, eta ez da irakasleen da ere. Orduan, hemen gauza beha esana. Kolaborazionetik, kontribuzion edo inguri hortako konzeptuetara pasatzia da helburua. Bueno, eta ni izan nio, joan jau politiek, baina nola funtzionatzeko nek. Eta, jo, harri garrila da 2008-atik honea, mundu noldatu den. Twitterren zuk idazten duzio Australiako bati, derantzun egiten dizu. Bueno, hemen gualdi maztu erantzuten, Baina, kanadiarrak eta edena erantzun egiten dute, eta, ahi ba, derrepente, komunitatea sortzen dira non, ja txapel ez dagoen, nun jarrikot? Lonze eta ez iberrito, eta baizik, pixka gorago ere badago pedagogiarik. Eta existitzen da ezagutzari eta jakintzari. Bueno, eta nola funtzionatzen digo honek. Orduan Stefan Kott honekin, ba, okurritu, animatu nintzen idaztea. Lehen bat zitzaidan buruti pasareitean, idatzi zilegeni dakien hor bat. Bueno, kambiatu da mundua. Orduan, presentatu zian bere faseak, nola antolatzen dituen zeak, bere klasiak eta bar. Eta, orduan, lehenengo fasea, bigarrena, hirugarrena, aurre ezagutzen biltzea, irakaste esplizitua, direct instruction, hori egongo gehoan dik, modelajea eta almagin. Banak eta binak airuñaka diten dien talde lanak, hori pixkat baik, proiektuetan eta guzioetan badagoiltza. Ebalazio formatiboa, hemen, Ez, ebalazio formatiboa denian egin berda, bai, eta gehoz gaizisten. Ez dugu denboreiz, zeinbat behiratzen ditugu, zeinbat ikasle behatzen ditugu, zeinbat ezaguarri, amasei, bi, Ba, ni bikin nahiko izate dut. Total, nota berdin ateratzen da bukaeran, Bueno, eta urrengua da, hirugarren fasian, ahi ba, sakontze ikertzeak, lortutako ezagutzen aplikazioa, haitu du zerbait integrazioa zerbait jola, eta gero bai ebalazio formatiboa. Eta ahi ba, oso interesantia non kokatzen den ebalazio formatiboa. Eta ebalazio formatiboa gaina, erroreak gehitxoko eskubideagin, eta inork ez dezala kontuen izan bukaeran. Ikasteko izan zen eta, bueno. Hala, orduan, pedagogia bat, eta bik eta iruk, bakotxa bere lekua eta bere garaia ditu. Zena falta da, segundo bat? Bueno, eta dosifikatu erra dago, bai? Eta ongi dosifikatze hori, aparte, resultadoekin. Ez du bale jo oso politia da, eta bar, emaitzak, mamertu. Eta emaitzak bilen neurtu imerdia. Eta Estefan honek, antolatu zuen Watson 2.0, Excel erraldoi bat, eta orduan, ba, erosin genion, eta guain probe iru zerokin dabil, baina ni euskorra izaki eta esan nuen, hau Moodle egin inberdik. Hor, hemen? Hemen, jartzen du Moodle, bai? Baina moitu duk, ba, bat eti bestea, eta geodrive, eta, ba, bueno, mundu bat dago. Hala, urrengoan PDF-at entorriko naiz eta bertan manejatuko dena. Pasa ditu zazpi minutu. Bueno, hale, orduan, Moodle-ek ditu, aski, balia bide,
sekuentzia didaktiko guztietako fase bakoitzerako beharrezko dituzun bitartekoak kontatzeko. Ez dut beste inoren berri. Oain arte nera sinaturetan horrela relatu naiz, eta listo. Besteekin zabiltzetenak, jakoi dagoz. Eta, berdin, ikasitakoaren aurkitarako baliabideak behar ditugu tantolakotu ditugu. Eta horiek aia partekatzen, hemen goia matematik dizue, pun, Moodle Club batea guten da. Moodle Cloud horretan, gomendatzen dizuet, kontu bat erekitzia eta bertan esperimentatzia. Hor ez du faliatzen inoiz. Zan edut, ez da, ezke, gure ikastolako, zera, kudeatzaliak, Moodle ez du maite, ez da, gabo, da, direkto, independentzia. Independentzia. Bueno, ez da, git, deklaratuko dudan gaur edo beste un batin. Venga, hor du, tutoriala prestatu ditugu hor, eta agertu nahi dizuet baita ere, ba, non dagoen, nik Moodle Cloud nundako dan, eta alimatuko aliz norbait, tutoriala horiek bertekatzea, eta badago 2.0 gehiago tiratzi eta ikastaron moduan prestatu dizuet, ez edera. Eta, listo, baitare, Twitterren, IFB deitzen den Twitter honetan, partekatzen dugu euskeraz, frantzesez, inglesez eta gazteleraz, pedagogia zientifiko kontutan dabiltzan gogoeta guztiak. Horretaz aparte, hemen hortu zaina, hau 6.2 da, eta datorren urteako ingo nuke gustoa, pedagogia 1.0 hori nola bilakatu 1.1, pedagogia 2.0 nola bilakatu 2.1, eta 3.1. Eta agur! Bueno, bukaeran musika zegoen, baina ez duten behin eman musik entzuteko.